lesbianismo barruan ere bikorronte, lesbianismo kulturala deitzen den, hau da, bere lesbiana zara, baina harreman sexualak ez dituzu emakumeekin, baina zu lesbiana zara, eta gero, lesbianak aukera sexual bezala, ez? Orduan, nik uste dut hori, zatiketa asko egon direla, baina nire ustez arazo edo ez da egotea iritzi ezberdinak, nik uste dut normala dela. Osa, partido eta eskerraren barruan dagoen iritzi, analizi eta proposamen ezberdinak, feminismo barruan ere aukera ezberdinak ziren. Arazoan nire ustez zen, zegoen borroka zen, ni naiz feminista eta zu ez zara feminista. Nik uste dut horretan zegoela borroka. Horregatik antolatzen hasi zirenean pixka bat gaurkoa, pentsatzen genuen mahai honetan horregatik gelitu zaigu pixka bat pobre, zer egiten du Arantxa eta biok, biak bikarela bikotea iaia, biok ibilaldi ezberdina, baina biok elkarrekin amaitu dugu, baitu badazi ginen toki ezberdinetan, baina azkenengo urteetan gure bilbidea batera eman da. Orduan gu nahi genuena zen, bera printzipioz irudikatuko luke emakumeen asanblada nahiko zabala zena eta korronte ezberdinak zituena, eta ni bizka bat feminismo abertzaleak edo izan duen bilakaera. Baina gero hortaz aparte, garai hartan ziren sindikatuetako emakumeak, LKI eta MKko emakumeak ere bai, partiduetakoa zirenak, hori militantzia bikoitza edo defenditzen zutenak, feminista gara, baina baita ere langile moduan edo eskerreko militante moduan ere hor gaude gure gizonekin, ez? Eta, baita ere emakume lesbianoak edo emakume independienteak oraindik badira, emakume Plaza Andreok gaur egun izango litzateke korronte horren agian adibide bizi dagoena, pixka bat ezakit nola esan. Baina, ez da gelditzen nolan erakunde bat, hori Lanbroa, barkatu Lanbroa. Baina, orduan nahi genuen hori hablako mahai bat, eta gero beste pertsona importante bat deitua zegoena zan, Arantzak ez du esan, baina nahi genuen kontrapunto bat, bestela gu hemen ematen dugu, atera ditugu paperak bilatzen etxean, karpetak eta hola, urtitxo batzuk pasatu dira. Orduan, gu zelan zan eta zer esaten genuen, ez? Orduan, hori, beste kontrapunto esan dezakegu beste pertsona bat izan beharko litzakela gaur egun, orain dela egun batzuk leitzan antolatu dira emakume abertzalen topaketa batzuk, hori elkartu dira erakunde ezberdinetako emakumeak, ez dakit 500 bat edo emakume, eta bultzatzailea edo da Bilgune Feminista deitzen den erakundea, eta emakume gazte belaunaldi berria hor dago, horiek dira pizka bat gure alaba edo ez dakiz zer izango ziren, ez? Orduan, ondo hori planteatu nahi genuen, gu zer bilakaera edo zer gertatzen zen garai hartan, zen motako gizartean bizi ginen, edo zein zen giroa, eta nola ikusten gaituzten gaur egun batzuk gertatzen zaiguna askotan, gai askotan, ez dakigu digatozen edo zer pasatu zen lehenago, ez dakigu. Eta orduan, emakume gazte askok ere ez dakite zer gertatu den eskenengo 30 urteetan feminismoaren inguruan, ez? Hori, ohitura hori dago, gurea momentuan badakizu, baina nondi zatozen, ez? Orduan, eta baita ere gu, ez dakite, gu oraindik hor gaude, baina igual ez gaude sartuta, antolatuta horretan ez Bilgune Feministan azkenengo gazte mugimendu horretan. Orduan, guk ere zuek bezala iritzia esan dezakegu, ikusten dugu zer planteatzen duten, zer esaten ari den, eta gure iritzia esan dezakegu. Orduan, hori zen, ez nahi genuen pixka bat, elkarrizketa bat, eta
alde pertsonalagoa, ez hainbeste hemen datuak, tal, igual aspertzen zaituztegu, edo igual ja badakizue historia guzti hau, gure feminismoaren historia ezagutzen dozu, eta igual ez da hau nahi dozuena, hori ere galdetu behar genuen igual hasi baino lehenago, ez? Ez dakit zertan zaudete interesatuta konkretuki, ez? Baina, bueno, ez dakit guatzera begiratu egin dugu eta irudikatu pizka bat arantzak esan ziguna, ez? Zer gertatzen zen garai hartan, ez? Bueno, pues hau da, hasierak hauek dira. Ni bai igual komentatu nahi nuen pizka bat, ez bakarrik korronte ezberdina, igual ze borrokak izan ziren garrantzitsuenak, ez? Eta zuk aipatu duzu abortuarena nola egin zen Europan eta horrela, edo ez dakit nun esan duzu Italian eta Frantzia, eta bai kontuan hartzea mugimendu feminista ere Euskal Herrian sortu zela oso lotuta abortuaren aldeko borroka. Eta pizka bat borroka nagusia izan zen Basauriko 11 emakume izan zirela hori epaituak abortatzeagatik. Eta bueno, hori izan zen, nik uste dut borroka izarra behintzat garai horretan, ez? Eta niri iruditzen zait oso garrantzitsua zen, nik uste dut ez dela, igual ezagutzen dela, bueno, gazteek ez dut ezagutzen desde logo, ezin zela abortatu eta gainera abortatzeagatik kartzelara juten zinela. Eta garai horretan emakumeen asamblea da bere manifestuan eskatzen zuen amnistia, eta eskatzen zuen amnistia emakume preso politiko eta sozialentzat, eta claro, preso sozialak ziren abortatzeagatik, zirenak edo beste delito batzuk, baina bueno, bintzat bereziki zen abortoa, ez? Eta bueno, gainera horretan ikustu lotzen zela ere pizka bat eskubideak emakume bezala, baina baita ere eskubide sozialak, zenoski, osea, dirudunek abortatzen zuten hemendik kanpo, baina posible zutenek gainera ezin zuten ume gehiago izan bere baldintza ekonomikoengatik, eta bueno, horiek ziren zigortuak, ez? Eta gero nik uste beste gauza garrantzitsu bat mugimenduan, izan dela borroka handia abortuaren alde. Eta, karo, nik eske orain ikusten dut, esaten dut eske berriro, atera beharko gara, abortoa defendatzera, EPPek, eraman nahi gaitu, aurreko egoerara, egon dira bi lege, bata hori 3 supuestoekin, gero PSOEk azken garaian egin zuen pizka bat aldaketa hobeago bat, baina orain PPek atzera egin nahi ditu, eta bueno, nigo goratzen dut, igual batzuetan gauza horiek ez dira ezagunak ere, orain autoinkulpazioa askotan erabili dugu era politikoan, baina nik esango nuke Euskal Herrian lehenengo autoinkulpazioak izan ziren justu 11 emakume horien alde esanez guk ere abortatu dugula, eta ez dakitzen emakume joan ginela epaitegira eta sinatu genuen eta aurkeztu genuen hori guk hori abortatu egin genuela, eta hori zen borrokarako bide bat, eta mugimendu feministatik sortu zen. Eta beste kontu bada ere desobedientzia zibila esaten dugula, hori era txikiago batean, baina egiten zen desobedientzia, ze abortoa ilegala izan da, egiten ziren abortu. Eta niko goratzen du Madrilgo topaketa batzuetan egin zen publiko hor egingo zela aborto bat. Abortatzen zen, hemen batzuk igual ezagutzen duzue hori Errekaldeko modula eta horrela, posible zela abortatzea, eta gero antolatzen ziren bidaiak Londresera, eta hori nahiko publikoa zen, baina mugimendu feministak batzuek, porque claro, ezagupen batzuk izan behar zenituen, nik ezin nuen aborto bat egin, baina topaketa batzuetan hori esan zen, prentsaren aurrean esan hori egingo genukela aborto bat, eta hori egin zen, eta hori zen borroka era bat, nik uste dut ez dela ezaguna, ez dela